Legebiltzarburu Andrea, mahaikideok, Diputazio Iraunkorreko legebiltzarkideok, egun on dizuela guztioi. Agerraldia eskatu dut martxuaz geroztik gure sailetik kultura, hizkuntza politika eta kirolaren arloan Jaurlaritzak izan duen jokabidea zuen aurrean agertzeko, kontuak emateko eta zuen galderak erantzuteko. 2 hilabete dira, herritar askoren itxialdia hasi zela eta ohiko jarduerak bertan behera geratu zirela COVID-19 gaixotasunari aurre egiteko ezarritako neurri ezberdinen ondorioz. Konfinamendu, larritasun eta alarma egoera honek hankaz gora jarri ditu herritar guztion bizimoduak, harremanak eta ohiturak. Eta neurriak lasaitzen joan arren, noiz eta nola amaituko dun ez dakigun ataka batean gaude. Itxialdiaren zatirik handiena igarota, bizimodu berri bati ekin beharko diogu hemendik aurrera. COVID-19 gaixotasunak baldintzatuko du gure bizimodua datozen hilabeteetan, eta auskalo noiz arte. Gure esku dagoena egin beharko dugu denok eta gutariko bakoitzak ahalik eta bizimodurik normalena egiteko. Gure ohiturak egoera berrira egokituta eta elkarrekin harremanak mantentzeko dauzkagun moduak aldatuta. 2 helburu nagusirekin: kutsatzeari mugak ezartzen alegintzea eta gure artean ahulen direnen osasuna zaintzea. Gobernuko kide bezala bat egiten dut gainontzeko kideekin batera bizi izan dugun eta daukagun egoerari aurre egiteko Jaurlaritzak hartu dituen erabakietan. Eta gure erantzukizunari kemenez eta zerbitzua eskaintzeko konpromisoz eutsiko diogu gure agintaldiak irauten duen bitartean. Lehendakariaren eta osasun sailburuaren esanetara, Eusko Jaurlaritzako gainontzeko sailoi egokitu zaigu osasun irizpide eta gomendioak zuzen jarraitzea eta betearaztea batetik. Eta osasun larrialdi honek dakartzan ondoriorik presazkoenak kudeatzea bestetik. Krisi honek hasieratik kolpatu ditu oso gogor gure bizimoduaren hainbat alor. Eta horien artean zuzenean kulturgintza eta kirol arloko jarduerak. Euskararen normalizazio bidean ere izan du eraginik. Arloz arloa aipatuko ditut gure sailean unean hartu ditugun erabakiak eta neurriak. Helduz den etorkizun berri eta baldintzatu hori planifikatzeak eta normaltasun berrira egokitzeko irizpide egokiak ezartzeak eskatzen du orain gure ahalegina, baina lehenago atzera begiratu nahi dut. Eusko Jaurlaritzak urtarrilaren 22an osasun sailak gaixotasun infekzioso berrien aholku batzordearen bilera iragarri zuen, Txinan COVID-19 identifikatu eta 15 egunetara. Une hartan hasi zen Jaurlaritzak COVID-19aren balizko etorrerarako lan egiten. Otsailaren 27an egin zen artean osasun mundu erakundeak nazioarteko osasun larrialdea deklaratu gabe zuela, otsailaren 27an egin zen Jaurlaritzaren sailarteko mahaiaren lehen bilera. Eta bertan izan itzen gure sailaren ordezkari bezala beste hainbat sailbururekin batera. Artean, Euskadin ez geneukan COVID-19 kasu bakar bat. Naiz eta kasu susmagarri batzuei probak egiten hasia zen osasun saila. Bilera hartan hainbat osasun gomendio partekatu zizkigun osasun sailak eta berehala gomendio horiek gure arloetako eragile guztiei helarazi genizkien. Museoak, kulturguneak, liburutegiak, euskaltegiak, kirol azpiegiturak eta abar. Berehala hartu genituen lehen neurriak. Adibidez, otsailaren azken astean Etxepare Institutuak kultur sortzaile eta eragileentzat aurre ikusita zituen hainbat bidaia, jaialdiak eta azokak batez ere bertan behera utzi zituen. Bat fundazioak ere, Asia eta Italiako txapelketetan parte hartzekoak ziren kirolarien zerrenda egina zeukan otsailetik, pertsona hauen jarraipena egiteko. Antzematen ez genuen ohiko agertoki batean sartzen hasi ginen. Eta aldaketak etor zitezkeela gure ohitura batzuetan, osasun eta garbiketa kontuetan edo atzerriko bidaietan batipat ikusi genuen. Baina egiari zor eta apaltasunez esan nahi dut, ez ginela jabetu zer zetorkigun. Eta osasun komendioak ahalik eta zorrotzen beteta normaltasunari eutziz antolatuta zegoen agenda betetzea izan zen erakunde guztion helburua. Adibidez, soil batzuk jarriko ditut. Otsailaren 28an, Balenciaga Museoko proiektu berriaren inaugurazioa izan zen.
Iluntze hartan bertan, Guggenheim Museoak Richard Ashworthen erakusketa inauguratu zuen. Berdin, Lygia Clarken erakusketaren kasua ere martxoaren 5. Beste hainbeste martxoaren 10 Bilboko Arte Ederren Museoan Beruete eta Regoiosen erakusketarekin. Eta Bilbon loraldiaren aurkezpena izan zen martxoaren 4. Iparragirre ikuskizuna eta loraldiaren harrera ekitaldia martxoaren 11. Martxoaren 5 gogoan dut, Kopan Euskal Finala jokatuko zela ospatzen ari ginen guztiok. Eta martxoaren 8 manifestazio jendetsuetan parte hartu genuen. Baina martxoaren 9 bertan, Euskadiko Orkestra Sinfonikoak martxo eta apirilerako deituta eta antolatuta zeuzkan bidai eta kontzertu guztiak bertan behera uztea erabaki zuen. Martxoaren 11 eta 14 bitartean, Eusko Jaurlaritzaren komendioak jarraituz, hainbat museo itxi eta kultar programazio bertan behera geratu ziren. Hizkuntza politikako sailburuordetzak apirilerako antolatuta zituen nazioarteko jardunaldi eta ekitaldiak atzeratzea erabaki zuen. Habek euskaltegietako jarduera bertan behera utzi zuen. Kirol zuzendaritzatik federazioei eskatu genien bertan behera uzteko kirol txapelketa guztiak eta bestetik Bat Fundazioak gomendio bereziak helarazi zizkien euskal kirolariei. Martxoaren 13 lehendakariak osasun larrialdi egoera iragarri zuen eta biharamunean Espainiako gobernuak alarma egoera. Martxoaren 15 indarrean sartu zena. Azken honek gizartearen jardunik gehienak erabat gelditzea ekarri zuen, besteak beste, kulturgintza, euskalgintza eta kirolari lotutakoak. Eta Euskal Museoetan zabaldu berri ziren hainbat erakusketa, ikusleri gabe geratu ziren. Programatutako hainbat kultura emanaldi edo estreinatu berri ziren pelikulak ikusentzulerik gabe eta halaxe egon dira itxialdiak iraunduen 2 hilabete hauetan. Paradoxa badirudi ere, zuzeneko kultur jarduera biziak etenda geratu diren honetan, kultura eta kultura jardunei buruzko gogoetak presente egon dira konfinamenduaren inguruko errelatoan. Hainbat ekimen eta jarduera izan dira, etxe barnean edo etxe leihoetan jokatu direnak. Kultur praktika eta kontsumoarekin harremana izan dute pertsona askok eta askok itxialdian. Bai etxeko liburutegitik liburuak berreskuratuz, musika entzunez, abestuz, instrumenturen bat joz edo zinea ikusiz. Kultura kontsumitzeak edo praktikatzeak pertsonon bizitzan izan dezakeen garrantziaz konturatzeko aukera izan da zaletasun hori duen herritar askorentzat. Halaber, jaio dira eta indartu hainbat ekimen sortzaileen eta publikoen arteko harremana modu digital batean mantentzeko. Hauek izango lirateke nire ustez kulturaren ikuspegitik itxialdi sasoiaz egin daitekeen irakurketa positiboa. Baina beste irakurketa bat ere bada, guztiz kezkagarria. Kultura aktibitate profesionalarekin lotuta dagoena. Kultura sorkuntzaren, produkzioaren eta emanaldien inguruko jarduera profesional gehienak etenda geratu baitira. Eta emanaldiak kasurik hoberenean atzeratuta. COVID-19 gure bizitzan sartu aurreko egoerari erreparatzen badiogu, kulturak orain dela 14 hilabete gure herrian bizi zuen egoera aztertzeko, etena nagusitzen da. Zenbait kultur sektoretan egoeraz hitz egiteko orduan, nolabaiteko loraldiaz ari ginen. Eta hau ez da nik esaten dudan zerbait. Kultur sektoreak oso ondo ezagutzen dituzten profesionalek esaten zuten. Gure kultura puntu horretara heldu bazen 3 osagai nagusirengatik izan zen. Sortzaileak, publikoa eta erakundeen babesa. Azkenik, gure kulturak funtzionatu dezan, bai sortzaileen ekimena, bai publikoaren erantzuna eta konpromisoa, eta bai erakundeen babesa eta auspoa behar dira. Eta hemendik aurrera ere, sortzaile eta ekoizleei, publikoari eta erakundeoi, 3 zutabeoi egokituko zaigu, elkarlanean etapa berri honetan oinarri sendoak finkatzea. Sortzaileen kemena beharko da, erakundeon babesa eta publikoaren konpromisoa.
En todo el tiempo que ha durado el confinamiento hemos mantenido un estrecho contacto continuo con los representantes del sector de la cultura y con los representantes de las diferentes entidades sectoriales. La respuesta que hemos recibido ha sido en todo momento positiva. Existe una cooperación leal y sincera. Es cierto que en algunos casos tenemos puntos de vista y visiones diferentes, y en otros las instituciones nos encontramos con serias dificultades para atender favorablemente o positivamente las cuestiones que se nos plantean. Pero eso no es motivo para dejar de trabajar de forma conjunta. Y ese trabajo en común está dando sus frutos. La mayor parte de las medidas que las diferentes instituciones vascas estamos aprobando e impulsando son fruto de esas mesas de colaboración establecidas entre las instituciones y los representantes sectoriales de la cultura vasca. Ez dut aipatu gabe utzi nahi, itxialdi honen erdian, kulturgintzan deitutako plataformak apirilaren 21 eta 22an egindako isilaldi digitala. Uste dut, isilaldi hura aldarri bat izan zela, kulturaz guztiok gogoeta egin dezagun. Kulturak balio bat dauka. Kulturak hainbat funtzio ditu pertsonek osatutako gizartean. Eta kulturak gizartean izan behar duen tokiaz gogoeta egin dezagula eskatu ziguten. Eta eskatu ziguten argi izan dezagula baita ere krisialdi honek areagotu egin dezakeela. Kasu askotan, kultur jardunen ahuldadea euskarazkoena bereziki. Quiero agradecer a los representantes sectoriales con los que hemos estado en relación su actitud de colaboración. Reset, plataforma formada por actores vascos, Eskena, ADE, Artekale, Besteok, ESE, Música Bulegoa en esta situación de crisis. Las asociaciones de productores de cine, Ibaia y EPV-APV. Euskal Editorean Elkartea y Gremio de Editores de Euskadi. ESAE, Asociación de Salas de Cine de Euskadi. Irudigileak, Asociación de Ilustradores de Euskadi. Gidoigileen Elkartea, Karraskan, Euskal Idazleen Elkartea, Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreteen Elkartea, Bertsozale Elkartea, Abesbatzen Elkartea, Trikitzilarien Elkartea eta Eremuak. Por otra parte, estamos también participando de forma permanente en la toma de decisiones de las instituciones culturales participadas. Euskadiko Orkestra, Euskadiko Filmoteca, Guggenheim, Museo de Bellas Artes de Bilbao, Artium, Valentziaga Museoa, Tabakalera, Zinemaldia, Quincena Musical, para analizar su situación y tomar medidas para su vuelta a la actividad. Beste erakundeekin ere etengabeko harremana izan dugu. Apirilaren 3an, 24an eta maiatzaren 8an izan ditugu Akoba Kulturaren batzarrak. Adostu bai genuen erakundeetako ordezkariok ezinbestekoa zela guztion arteko koordinazioa areagotzea egoera honetan. Eta hainbat lan saio izan ditugu baita ere Espainiako Gobernuko Kultura Ministroarekin eta IKAako Zine Institutuko arduradunekin. Azkenik, maiatzaren 28an Kulturaren Euskal Kontseilua deitu dugu. Hain zuzen, COVID-19aren krisiaren aurrean hartzen ari garen neurrien berri eman eta iritzi eta ekarpenak jasotzeko. Kultura sailak hainbat neurri eta lan ipini ditu guzti honen ondorioz martxan. Gure lehen helburua izan da sektoren ordezkariengandik hurbil egotea eta laguntza eskaintzea. Alde batetik eta krisialdiaren eraginaren dimentsioaz datuak edukitzeko helburuz, kulturaren euskal behatokiaren bitartez, krisi honek sektorean izan duen eragina neurtzeko galdeketa bat egin dugu eragileen artean, beraiekin batera diseinaturik egon dela. Eta inkesta honek lehen argazki bat eskaintzen digu. 234 lagunek erantzun diote galdetegiari. Eta ondorio bezala aipatuko nituzke. Lehenik, martxoan, apirilean eta maiatzean egitekoak ziren kultur jardueren 82,6 hamarretik 8 eragin diola krisi honek. Proiektu ezberdinetan edo ezberdinen batazbesteko bat egin ezkero, gutxi gora bera, ateratzen da, jardueren erdia atzeratu egin dela datarik gabe. 10tik 2 data berri batekin atzeratu dira, eta 3tatik 1 bertan behera geratu da. Liburu eta disken salmentan aldiz, hilabete hauetako salmenta aurre ikuspenak
€62 egin du behera. Bigarren konklusio bezala, kontutan hartzeko datu bat. Diru sarrera txikienak dituzten enpresak dira egoera honetan kalterik handiena pairatzen ari direnak. Tamalez, berriro ere agerian geratzen da kulturarloko entitaterik txikienen ahuldadea. 3. Iritzi eta pertzepzioi buruz ere galdetuta onoko ondorioak atera ditzakegu. Pandemiaren aurreko egoera ona edo oso ona zen erantzun dutenen €47,000 iritziz. Bi herenek uste dute krisi honen ondorioak larriak eta oso larriak izango direla. Eta ia erdiek kezka adierazi dute egoerari aurre egiteko gaitasun txikia dutela pentsatzen dutelako. 4. Azkenik galdetu diegu baita ere zen neurritan baliatu diren erakundeok abian ipini ditugun neurriez. Eta oro har, emaitza urria izan da, eskaintza zabala izan den arren. Erabilienak izan dira telelanaren inguruko laguntzak, ERTEak eta zergen ordainketek izan dezaketen atzerapenak edo malgutzeak. Hausnartu beharko dugu zergatik jo duten kultur eragileek hain gutxi laguntza hauetara. Ohitura falta, informazio falta, baliabide falta, profesionalizazio falta, hor badago zer aztertu. Gure helburua izan da zegoen informazioa eguneratuta edukitzea eta orain ere hori da, unean uneko egoeraren jarraipen zehatza egiteko. Udan egingo dugu bigarren galdeketa eta orduan izango ditugu datuak eguneratuta. Erakunde ezberdinetatik planteatu diren laguntzak asko eta ugariak izan dira. Batzuk orokorrak, beste batzuk beren beregi kulturaren sektoreei zuzenduak. Batzuk Europako erakundeetatik sortuak edo Madrileko gobernutik. Eta hemen Jaurlaritza, Foru Aldundi eta udaletatik. Ez da erreza laguntzen baso horretan mugitzea. Horregatik eta sektoreak ere beharrezkoa ikusten zuelako, bigarren neurri garrantzitsu bat izan da informazio eta aholkularitza zerbitzu bat eskaintzea sektoreari. Aholkularitza zerbitzu hau hainbat erakundek ipinitako laguntzen ingurukoa da. Horretarako kontsultora espezializatu bat kontratatu dugu eta jada zerbitzua eskaintzen ari da. Informazio edo aholkularitza eske zerbitzu horretara jo dutenen erdiak gutxi gorabehera autonomoak dira. Eta galderari gehien egin duten arloak arte eszenikoak, musika eta ikus-entzunezkoak. Jakin-minik handiena Eusko Jaurlaritzak abiaraziko laguntzak sortu dute. Lehen lan lerroak edo laguntza lerroak aipatu ditut. Hori da, orain arte egindako neurrien artean garrantzitsuena. Eta 10 aukeratu ditut gaur hemen zuen aurrean laburtzeko ekimen hauek. Lehenengoa. Astelehenean bertan argitaratu zen aldizkari ofizialean kulturarloko profesionalei, izan enplegatu edo izan autonomo, zuzendutako laguntza funtsa. 2,5 milioi euroz hornitua. Lanbideren bitartez aktibatu duguna. Zabalik dago eskaerak egiteko epea. Hemen aitortu nahi dut, diru poltsa hau, Podemos taldearekin adostutako emendakin baten ondorioa dela eta Podemos taldearekin hitz egindakoa. Laguntza honek, intermitentzia egoeran dauden kultur profesionalei aldi baterako gutxieneko diru sarrera bat bermatzea du helburu. Beti ere, jarduera etenda ikusi badute. Bigarren neurri bezala, aste honetan bertan jakitera eman dugu, beste 2 milioi euroko deialdi aterako dugula mikroenpresei, kulturarloko mikroenpresei zuzendua. Egitura gastuei aurre egiteko helburuz. Laguntza berri hau kultura sailordetzatik kudeatuko da, deialdi berri eta berezi baten bitartez. Hirugarren, Jaurlaritzak elkargiren bitartez autonomo eta enpresei likidezia emateko funtsera jotzeko aukera ere zabalik dago lehen momentutik. Gaur goizean jasotako azken datuen arabera, kultur eta kirolaren arloetako 212 eskari jaso dira elkargiren finantziazio funts horretarako. Guztira, oraingoz 43 milioiko eskaria egin delarik. Momentu honetan, onartutako eskariak 176 dira,
Onartutako dirua 8,5 milioi eta bataz besteko bermea jasoko duten proiektuak 58.000 eurokoak. Datorren asteartean gobernu batzordera eramango du Ogasun Sailak bermeen funts honetarako ekarpen berria, aukera berri bat zabalduko delarik. Bestalde, lan, justizia eta segurantze soziala sailaren bitartez ERTEen kudeaketa egin da. Bertan erabiltzen den sailkapenaren arabera, kultura eta arte, sorkuntza eta ikuskizunekin zerikusia duten jardueran, 562 ERTEren eskaerak aurkeztu dira. Biblioteka, artxibo, museo eta beste kultura jardun batzuetan, berriz, 121 eskaera. 5. Ezin ditugu ahaztu kultura sustapenerako ezinbestekoak diren tresnak, ohikoak direnak, baina egoera berri honetara egokitzen saiatzen ari garenak. Alegia, dirulaguntzak izan zuzenak edo izendunak eta bereziki deialdiak. Laburbilduz, 3 multzotan sailka ditzakegu aztertzen eta jorratzen ari garen egoikitzapen horiek. Alde batetik, gastuen, justifikazio epeen eta irizpideen malgutzea. Bestetik, proiektuen exekuzio baldintzen eta epeen malgutzea. Eta hirugarrenik, oraindik argitaratu gabe dauden 2020ko deialdien oinarriak errealitate berrira egokitzea. Deialdi hauek tresna garrantzitsu dira. Iaz, esaterako, kultur sorkuntza eta ekoizpena sustatzeko edo kultur programazioa laguntzeko deialdien bitartez, laguntza zuzenak eta izendunak alde batera utzita, 501 proiektu lagundu ziren diruz. Guztira 8,4 milioi euro banatuz. Deialdi hauek bere osotasunean mantentzea da gure helburua. Eskaintza eta kontsumoari dagokionean, eliburutegiaren eskaintza indartu dugu konfinamentu garaian. Liburu eta filmak irakurri eta ikusteko liburutegi digitalak egundoko arrakasta izan du 2 hilabeteotan. Maileguei dagokienean, konfinamendu aurreko hilabetean, otsailean 6.500 ziren maileguak. Aldiz, martxoan 18.500 eta apirilean 27.800. Igezko apirilean baino 5 aldiz gehiago. Erabiltzailei dagokianean ere, otsailean 1.300 erabiltzaile berri erregistratu ziren. Martxoan 6.700 eta apirilean ia 5.000 gehiago. Eskaera honi behar bezalako erantzuna emateko batetik lantaldea indartu dugu, 2 pertsonatatik 11 pasatuz, eta gainera Euskadiko liburutegi publikoen sarearen lankidetza jaso dugu proiektuak kudeatzeko. Era berean, lizentzien erosketa handitu egin dugu. Otra de las medidas que vamos a implementar es la referida al incremento de la compra de libros por las bibliotecas públicas de Euskadi en las librerías de proximidad. Se adaptarán los criterios de compra a la urgencia del momento actual en la medida de lo posible, priorizando libros en euskera y/o libros editados en Euskadi. El 35% de los libros adquiridos serán ediciones en euskera y el 20% libros en castellano editados en Euskadi. Estaríamos así apoyando no solo al sector editorial de Euskadi, sino también a las librerías independientes y a los y las creadoras vascas. En 2019 se destinaron 680.000 euros a la compra de libros. En 2020 esta cifra llegará a los 900.000 euros. 8. La reprogramación a lo largo de los próximos meses de la actividad cultural que se ha visto suspendida es una línea importante en la que estamos trabajando conjuntamente las diferentes instituciones. Corresponde principalmente a los ayuntamientos recuperar esa actividad y programarla durante los próximos meses. Por nuestra parte, estamos estudiando fórmulas que nos permitan financiar este año una parte de los costes de producción de esas actividades que subvencionamos y que han sido o serán aplazadas al año que viene. 9. Cabe mencionar también que en el seno de ACOBA hemos visto la necesidad de que cada institución, en el ámbito de sus competencias, fomente una serie de medidas que sean complementarias con las que las otras instituciones aprueben o aprobemos, evitando duplicidades. En este sentido, se han planteado diferentes iniciativas complementarias como son los bonos de las diputaciones forales de Vizcaya y Guipúzcoa o del Ayuntamiento de Bilbao o las iniciativas de ayuntamientos como los de Donostia o Gasteiz.
Es aquí donde se ha planteado el compromiso de fomentar la programación y contratación cultural para los próximos meses desde diputaciones y ayuntamientos. También el de flexibilizar la convocatoria de ayudas y, en muchos casos, el compromiso de asumir algunos de los gastos de producción en los que las compañías que han visto sus productos caídos del cartel han incurrido. Etxepare institutuan ere hainbat neurri hartu behar izan ditugu. Mundu osoko unibertsitateetan hedaturik ditugun 35 irakurletzak online formatura eraldatu ditugu. Mundu osoko 9 katedretatik 4 programa akademiko bertan behera utzi eta 21 pasatu behar izan ditugu, 2021 eta beste 5 online bidez gauzatuko ditugu. Euskara munduan programa ere 80 euskal etxetan eskaintzen dena online formatura egokitzen ari gara. Martxotik irailera bitartean munduko kultur erakunde jaialdi programazio eta azoketan aurreikusita zeuden euskal leiho guztiak bertan behera utzi behar izan ditugu. Baina 2021an egin daitezen konpromisoa lotu dugu. 2020ko udan hasi eta urte osoan Quebecen euskal kulturaren eta sortzaileen zabalkunde proiektuaren zati handi bat 21era atzeratu dugu. Hala ere, irailetik aurrera aurreikusitako egitasmoak bere horretan mantentzeko lanean ari gara. Azpimarratzekoa da baita ere, Etxepare Institutuaren ekimenezko euskal artisten emanaldiak bertan behera gelditu diren kasuetan, sortzaileek edo eragileek aurrez egindako ekoizpen eta kudeak eta gastuak diruz konpentsatzea. Sortzailean mugikortasuna sustatzeko diru laguntza deialdian bertan behera gelditutako jarduerek eta birek eragindako gastuak deialdian onartzea. Aipatutako 10 hauek dira laburbilduta egoerari aurre egiteko eta kalteak arintzeko abian ditugun neurriak. Datozen hilabeteetan ere indarrean egongo direlarik. Hauen jarraipena egingo dugu eta unean uneko moldaketak egingo ditugu erantzun egokia ematen jarraitzeko sektoreari. Baina datozen hilabetei begira jarrita gaude. Pandemiaren bilakaerak uzten digun heinean, kultur eskaintza eta kontsumoa eta kultur jarduera berreskuratu behar ditugu. Ez gara pandemia aurreko egoerara itzuliko denbora luzean, seguruenik. Hori argi dugu denok. Beraz, kultur esparruan ere errealitate berri bat sortu behar dugu. Eta erronka hori guztiona izango da. Osasun agintariak ezarritako irizpideak betez, kultura eskaintza eta jarduera plazara atera behar dugu berriro. Publikoaren eta sortzailean arteko harreman hori berreskuratu behar dugu. Kultura berpiztu behar dugu gure kale, antzoki, zinema, museo eta liburutegietan. Helburu horrekin ari gara lanean sektore bakoitzaren ordezkariekin errealitate berrian jarduerari berriro ekiteko irizpide horriak eduki ditzagun. Paso a continuación a explicar la actuación de la Viceconsejería de Política Lingüística ante la crisis del COVID-19. Al igual que en el ámbito de la cultura, nuestro contacto con el sector ha sido intenso y continuo. Nos hemos relacionado permanentemente con las siguientes entidades: Eluyar, Emun, AEK, Euskaltegiak, Soziolingüistika Klusterra, Labeiru Fundazioa, Euskaltzaindia Berria, Topagunea eta Elkar Fundazioa. Hauei ere nire esker ona adierazi nahi diet. Eragileekin ez ezik hizkuntza politikan erakundeen arteko harremana estua izaten ari gara. Eta denok bat gatoz, egoerak ahalbidetzen duen unean, bertan berrarazi behar ditugula euskara sustatzeko jarduerak. Euskara ere espazio publikora eraman behar dugu berriro. Lantokietara, aisialdira, administraziora, helduan ikasketetara, euskarak bere lekua izan behar du eraikitzen ari garen normaltasun berri honetan. Helburu honekin hainbat neurri hartu ditugu. Jarraian komentatuko ditut. Lehenengoa, ABEK euskaltegien jarduera berriro martxan jartzeko plana diseinatu du. Ez ditugu euskaltegiak lehen bezala beterik ikusiko, baina irudimena eta konpromisoa eskatzen du egoera honek. 2 hilabete hauetan online klaseak eskaini diren bezala, ekainetik aurrera eta ikasturte berrian ere, formatu mistoak, online eta presentzialak ezarri beharko ditugu. Ikasgeletan ezingo baita talderik osorik hartu. Honek ahalegin handia eskatzen du, baina orain da
Euskal Autonomia Erkidegoko euskaltegietan ditugun 35.000 ikasleei balio erantzi bat eskaintzeko unea. Aukera ezin hobea dugu euskaltegien jarduna berritzeko, esperimentatzeko eta ikaslearen beharretara egokitzen asmatzeko. Bereziki eskerrak eman nahi dizkiet euskaltegiei ahalegin honetarako eskaini diguten prestutasunagatik. Ez da erreza izan egoera berri honetara egokitzea eta txalotzekoa da nire iritziz erakutsi duten jarrera. 2. Helduen euskalduntzeari lotuta beste neurri garrantzitsu bat. Ekainean egingo ditugu euskara mailak egiaztatzeko azterketak. Denak beken izango dira. Ekainaren 12 eta 13an deialdi irekia, C1 mailari dagokiona, eta ekainaren 15, 16 eta 17 eta 18an deialdi itxia B2, C1 eta C2 mailei dagokiena. 13.886 lagunek eman dute izena. Erronka handia izango da, baina zalantzarik gabe osasun berme guztiekin egiteko moduan izango gara. Uste dugu pertsona horiek guztiek urtetan zehar egin duten ahalegina ezin dugula alperrik galtzen utzi, eta merezi dutela administrazioaren aldetik esfortzu hau. Behar duten unean, ez beranduago, egiaztatze horiek eskuratu ahal ditzaten. 3. Dakizuenez, aurten hizkuntza politika sailburu ordetzaren eta topagunea euskaltzaleen elkartearen arteko proiektu estrategikoa burutzekoak ginen. Euskaraldiaren 2. edizioa. Azaro abenduan azaleratzen den egitasmoa izanik ere urte osoko prozesu baten emaitza da. Eta beraz, zalantza handiak izan ditugu, egin ala ez. Hainbat faktore aztertu ditugu, egutegiak eta plangintzak berrikusi ditugu, baino gure ondorioa da, eta euskaltzaleen topagunearena ere bai, ahalegin berezi batekin egiteko moduan izango garela. Beraz, 2020an 2. euskaraldia izango dugu. 4. Horri lotuta, itxialdi garaian, etxealditik euskaraldira egitasmoa jorratu dugu. Etxeko hizkuntza ohiturei buruz hausnartu, etxea eta familia harigune bihurtu, eta gure hizkuntza ohiturak euskarara gerturatzeko ekimena egin dugu euskaltzalen topagunearekin batera. Eta 5. Haur eta gaztei zuzenduta aisiarekin lotutako ikusentzunezko edukiak sortu nahi ditugu EITB-rekin lankidetzan. Itxialdiak milaka eta milaka haur eskolatik atera eta etxean sartu ditu. Hauetako askorentzat eskola da euskararekin harremana izateko aukera bakarra, eta beraz, itxialdi honek euskaratik urrundu egin ditu. Ikusentzunezko saio hauen helburua haur eta gazte hauek berriro euskarara gerturatzea da. Irailean, eskolara itzultzean, hizkuntza ez dadin oztopo gehigarri bat izan. 6. 2020an indarrean jartzekoak ginen baita ere, eremu sozioekonomikoan euskara sustatzeko plana. Abenduan Gobernu Kontseilutik igaro zena. Konturatzen gara, enpresak eta lantokiek beste kezka batzuk dituztela eta izango dituztela datozen hilabetetan. Eta beraz, ezingo dugula pentsatutako despliegea egin aurreikusitako modu eta epeetan. Baina, gure plangintza moldatzen ari gera, eta lehen aldi batean, merkataritza txikiari erreparatuko diogu gehiago. Gertutasuna, kalitatea, empatia eta lankidetza bezalako baloreekin eta diskurtsoekin lotuz aurtengo jarduna. Eta 7, jakina da, hizkuntza politika sailburu ordetzan ere tresna oso baliotsuak direla diru laguntza deialdiak. Batipat, euskalgintzarako deialdia eta hedabideena. Eragileak krisi hau dela eta proiektuak aurre ikusi bezala burutzeko zailtasunak izango dituztela, ikusirik malgutasun neurriak ezartzeko lanean ari gara zerbitzu juridikoekin. Eta hizkuntza politikarekin amaitu aurretik gogoeta bat. Krisi testuinguruak ez dira errazenak erabakiak hartzeko. Eta ohiko jarduerak hankaz gora jarri ditzakete prozeduretan eta jokabideetan. COVID-19 gaixotasunak eragindako krisi egoera honek agerian utzi ditu euskararen normalizazio prozesuak administrazioetan eta gizartean dituen indarguneak eta oldadeak. Gure administrazioei dagokienean eta Jaurlaritzaz ari naiz, onartzen dut une jakin batzuetan Eusko Jaurlaritzak
utz egin duela bere komunikazio jarduera publikoan. Ez baita gai izan legez betetzea dagokigun hizkuntza berdintasuna bermatzeko. Inoiz baino indartsuago hartu gaitu krisialdiak. Eta oraindik ere hutsune nabarmenak daudela azaleratu du. Euskal erakundeetan ardura politikoa daukagunok argi izan behar dugu euskararen iparrorratzak zein bide erakusten digun. Bide hori egiten jarraitu behar dugu gizartearekin batera. Ez dago aitzakiarik. Herritarren eskariak eta eskubideak daude jokoan. Me referiré finalmente en los próximos minutos a la actuación desarrollada en el ámbito de la actividad física y el deporte. A nadie se le oculta que es otro de los grandes afectados de esta crisis. Competiciones y eventos deportivos de todo tipo suspendidos, Olimpiadas de Tokio entre ellos, nada menos, instalaciones deportivas cerradas, sean públicas, privadas, cerradas o al aire libre. Desde la Dirección de Actividad Física y Deporte hemos atendido desde la máxima cercanía e intensidad las inquietudes y preocupaciones del sector a todos los niveles. Federaciones, clubes, empresas, instalaciones públicas y privadas y resto de instituciones públicas. 45 reuniones bilaterales o de grupo para hacer un diagnóstico de la situación y tomar decisiones. Y en este esfuerzo de coordinación quiero destacar también la colaboración que ha existido entre Gobierno, Diputaciones forales, ayuntamientos y Eudel. Reitero mi agradecimiento a todos estos agentes y quiero agradecer especialmente la colaboración de la Unión de Federaciones Vascas. De su mano, hemos solicitado a todas las federaciones un análisis de los siguientes aspectos. Situación económica de cada federación. Situación sobre las competiciones que están dentro de su calendario. Problemas concretos en cada deporte derivadas de competiciones y eventos y de sus suspensiones. Análisis y detección de los agentes más vulnerables dentro de cada deporte. Horrela, hainbat neurri ipini ditugu abian, aste hauetan, jarduera fisiko eta kirolaren arloan. Lehenengoa, federazioen lizentzien ordainketen inguruan txosten bat prestatu dugu eta federazioen esku jarri dugu, osasun larrialdi honetan irizpide bateratuak izan ditzaten. Halaber, lizentzien seguruen inguruan argibideak eman dizkiegu irizpideak bateratzeko. Bigarren, federazioen hauteskunde prozesuei dagokienean, 2020an egin behar ziren berez, baina Euskadiko Federazioen kasuan 2021eko ekainera atzeratzea edo ordurarteko epea zabaltzea erabaki da. Hirugarren, federazioei zuzendutako diru laguntza deialdiak aurreratu egin ditugu. Euskal Autonomia Erkidegoko 57 federazioek likidezia izan dezaten egoera honetan. Eta horrez gain, bete beharreko epe eta baldintzetan malgutasunez jokatuko dugu. Euskal Federazioek antolatzen dituzten txapelketak bertan behera utzi behar izan ezkero, hauek erabaki hori hartzeko ahalmena aitortzen dien ebazpena onartu dugu. Berme juridikoa izan dezaten euren erabakietan. Eta bosgarren eta azkenik, datorren astetik aurrera, kirol elkarte eta klubek aukera izango dute elkargik eta jaurlaritzak sortutako likidezia funtsaren bigarren zabalketan edo zabalkundean parte hartzeko. Ogasun saila bat dator, irabazirik gabeko entitateak izan arren, jarduera ekonomikoa eragiten dutela, eta likidezia lortzeko bermeen bigarren aldi honetan sarbidea izango dute. Herritarren jarduera fisikoari dagokionez, seigarren aipamen bat egingo nuke esanez, lehendakariak eskeri berezia egin ziola Sánchez presidenteari, igandero presidenteek egiten duten konferentzian, jarduera fisikoa izan zedin lehen bailen baimenduko zen jardunetako bat. Eta hala izan zen, konfinamentua lasaitzeko lehen neurrien artean egon zen. 7. Mugimen webgunea egokitu dugu konfinamentu garaian herritarrek informazio, idea eta proposamenak izan ditzaten eta jarduera fisikoa egin ahal izan dezaten etxean egonda ere. 8. Itxialdi garaian online formakuntza indartu dugu kirol eskola programan. Arrakasta handia izan du eskaintza honek itxialdi garaian. 4.351 izen emate izan ditugu martxoaren 16tik maiatzaren 14. Igaz, garai berean 1.700 izan ziren. Igoera honen adierazle da baita ere kirol eskolaren mediatekak aurtengo martxoaren 15 arte 900
ikustaldi izan zituela, eta ondorengo hilabeteetan aldiz, 33.007. Herritarrentzat baita sektorearentzat ere lagungarria izaten ari den atal berezi bat sortu dugu kirol jarduera eta kirol zuzendaritzaren webgunean. Bertan, COVID-19rekin zerikusia duen informazio praktiko guztia eskaintzen dugu. Argibideak, txostenak, gomendioak eta abar. Eta 10 ezin ditugu ahantzita utzi goi-mailako kirolariak. Arreta handia eskaintzen ari gera hauei bat fundazioaren bitartez. Bereziki Tokiora joatekoak zirenei. Kirolari hauek jasotzen dituzten beken oinarri eta baldintzak ezingo dituzte bete jokoak ez direlako aurten egingo. Beraz, malgutasunez jokatuko dugu kalterik izan ez dezaten eta goi mailan lehiatzen jarraitu ahal izan dezaten. Bukatzeko, kirolarloko jarduera ez da erabateko normaltasunera itzuliko denbora batez. Hainbat jarduera bertan behera geratu dira, eta beste batzuen kasuan, data berrien bila gabiltza. Esate baterako. Itzuliaren saiakera egin genuen abuztuan korritu zeden. Azkenean, 21 arte ez da egiterik izango, baina lortu da, datorren urtean ere, World Tour kategoria izatea, bai itzuliak eta baita klasikak ere. Zestapuntako jaialai World Tour udazkenean egiten saiatuko gara. Eta sokatira munduko txapelketa berriz 21 eraman dugu. Legebiltzarburu Andrea, legebiltzarkideok, agerraldi honetan gure sailean, gure esparruko sektorei zuzenduta martxan jarri ditugun neurrien berri eman dizuet. Egoerak behartuta, saila ia eraldatu egin behar izan dugu. Eta ez dakigu zer datorkigun. Antza denez, datozen hilabeteetan bizilagun izango dugu COVID-19 gaixotasuna. Eta kontu handiz jokatu beharko dugu gure osasuna zaintzeko, kutsaketa mugatzeko eta ahulenak babesteko. Baina honek ezin gaitu geldiarazi. Beste era batera jokatzera behartzen gaitu eta gai izan beharko dugu osasuna zaintzeaz batera normalitaterik handienean bizitzeko. Baita gure sailari dagozkion arloetan ere. Aldi berriak, neurri berriak eskatuko ditu, eta legitimitatez eraberrituteko legebiltzar eta jaurlaritzak egin beharko die eta ekin beharko die datozen hilabete eta urteetarako geratuko diren etxeko lanik handienei. Bitartean, Eusko Jaurlaritzan kultura, hizkuntza politika eta kirolaren ardura duen lantaldea osatzen dugun kideok ez dugu amore emango eta eragilei eta gizarte osoari gure zerbitzua eta laguntza eskainiko diegu horixe zor diegulako. Eskerrik asko.